Bale, basiko nahi badozue. Bueno, ezoiko osoko bilkura ospatzen dugu, 2022ko maiatzaren 19an, arratsaldeko 7etan, urrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan daukagu bat 2022 hiru kreditu zenbakidun aurrekontua aldaketaren kontu ematea. Bueno, horre zerean batzordean, antolakuntza batzordean, komentatu genuen ez da, zelan, urtero lez, kitapena egiten denean, aurreko urtetik eratorritako konpromesuei aurre egiteko, txikitzen da lehenengo kreditu txertaketa litzatekela, eta hor ikusten duzu kopuru lodia dela, baina hori komentatu genuen, hainbat proiektu sendo egoazala tartean, martxan gelditu, hasi zirala 2021an eta jarraitzen dutenak 2022an, tartean kanposantuko obra, 500.000 euro, gero nagusien zentro berriaren obra bebai, 400.000 euro, okako bidearen 300.000 euroak ere, eta horiek hiruren artean miliota 200.000 eurotan kokatzen ginala, eta gainontzekoak dire, hainbat dire bebai lurraldeko proiektuak, urte bukaeran oraindik batzuk martxan jarri gabe gelditu ziranak, eta beste batzuk dira konpromesuak hartutakoak, partida txikiak dire, ikusi badituzue, kulturakoak behin bat agertzen dire, eta horiek orotara ematen dute 1.618.000 euro, da hori da txertatzen dana. Honen inguruan aipamenik edo nahi duzu egitea, bigarren puntuan, 0,5 kreditu zenbakidun aurrekontu aldaketaren kontu ematea. Eta komentatu genuen, jaso dela antolakuntza hiritargo alorrean, kasunetan kultura atalean, 13.683ko diru laguntza bat, zuzeneko arteen programazioa bideratzeko, eta hori txertatu egiten da aurrekontuan. Honen inguruan zer aipatzerik. Hirugarren puntuan, 0,6 kreditu zenbakidun aurrekontu aldaketaren kontu ematea. Eta hemen komentatu genuen, nolatan aurkeztu den jaurlaritzak ondare naturalean ataratzen dituen diru laguntzetan ohizko eseguneak edo tranpalak berreskuratzeko proiektutxoa, eta berez ez bana zerratzen 53.000 eurotik edo ematen dizkigute 53.377,48 euro. Hori txertatzea litzateke, orotara 10 esegune daude oizaldean, eta hainbat dagoz jada katalogatuta eta esituta, ideia zan pixkat esegune hauek teknikoki landu eta babestu eta ezagutzera eman. Eta horretarako proiektua martxan ipini beharko da diru laguntza jaso ostean. Hemen aipamenik edo. Laugarren puntuan, lehenengo 3 hilabetekoaren gauzatze egoeraren berri ematea. Hor batzordean komentatu genuen ez da, normaltasunez doala bai gastuen eta sarreren bilakaera,
eta berez zerbait ja ikustekotan edo aztertzekotan bigarren hiruhilabetekoarekin hor ja nik uste dut hausnarketa sakonago egiteko moduan egongo ginakela eta ordura arte itxaron ginkela. Bitartean esan bezala, oro har, normaltasunean kokatzen garela esan genezake. Ez dakit horbedeko zuen olan galderarik edo. Eta gero bosgarrenean, badeko aldi baterako enplegua egonkortzeko lan eskaintza onartzea. Hor, nik uste dut Garainek ondo azaldu ebala zeintzuk urtetzen diren konkurtsora eta zeintzuk konkurtso posiziora. Ez da erraza izaten ulertzea lehenengoetara eta hori aurreko batzordean argitu zigun eta berez dokumentazioan ikusten badozue hor zerrendatzen dire zelan postu urtengo liratekeen estabilizaziora. Komentatu gendun pixkat ere sindikatuekaz eratuta dagoen negoziazio mailan pixkate bideratu zirela gai hauek eta hor zalantzan egoazala hiru lan postu eta horietatek bi planteatzen dire atxikitzea atxikitzea estabilizazio prozesu honetan, auxiliar administratibo baten plaza, eta beste biak, kasu honetan arkitektoarena eta aparejadorearena, kanpoan iztea ikusirik, udal organigrama berrian aurrik ikusten dela, arkitekto baten kontratazioa euneko unean. Eta beste bi postuen batuketak momentu honetan euneko 80 lotzen duela. Eta bestetik, komentatu gendun, hori idazkari kontu hartzaileak aipatuta, zelan gaur egun berez, ez dan ikusten behar izanik bestelako auxiliar administratibo baten plaza txertatzea plantillan. Hori jasota egoan organigrama berrian eta datuek horrela dinote. Etorkizun labur ertainean eta luzean, ez dela aurreikusten inondik inora auxiliarretan behar izan gehiagorik. Hala ere, adostasun hori lotu da eta auxiliar horren plaza urtengo da. Bai komentatu gendun, errealitatea hori izanik, auxiliarren alorrean, agian pentsatu beharko dugula, bestelako zeregin batzuk edo planteatzea postu berri hori estabilizatzen denean. Eta hori da labur bilduta komentatu gehinkena. Ez dakit merezi daben aipatzea zeintzuk urteten diren, hor dagoz zerrendatuta. Aipamenik edo egiten nahi duzue. Lehenengo kezka bat sortu ezta zure hitzartziek, esan duzu kontratauko dugula arkitektua, suposatzen dut operatarako dela plaza. Ez da kontratazio... Bai, terminologia, bai, logikamente. Bueno, ez guk, hori, proba betiko ez, guri guztaukakun prozesu honetan parte hartu izena, da ez dugu parte ikartzeko aukera ikizen. Eukin dugu, zuk barri emon zenuzkun astebetero, 10 egunero, baina eukin dugu sindikatuekin harremana eta jaso dugu informazio prozeduraren inguruko informazioa jasoten jun gara. Eta zalantzareko guz, Google Plazaren baketxa bat alko zan, esan duzu aipatu duzu arkitektorena, beste batzuk Google, guztoko jakun azterretzeko aukeri eukin alexeti ez dugu eukin. Eta esatiko, adi jarraituko dugula, gero
falta dien, ze badauz beste plaza bi horrataratzeko gelditzen dienak, eta arkitektuena gainen egongo garela, eta espero dugula hitze betetzi eta ataratzi. Vale. Beste aipamenik edo nahi duzu egitea. Sigo manteniendo lo mismo que dije en la comisión, que evidentemente tenemos que seguir la ley como se establece y tenemos que llevar los plazos que establece la ley, pero tenemos la posibilidad de que las personas que trabajan ahora mismo, que son competentes en su trabajo y dan su rendimiento como deben de tener, pues que las podamos perder con esto que se va a salir. Eta, ni batzordean komentatu neban, arrisku hori hor dagola, eta zuk aipatu duzu legea bermatu behar dugula, orduan komentatu gendun hori ekainaren 13an geldituta gagozala Barrido, baina azteko pixkate oinarriak lantzen, eta oinarri horiek joan beharko dire legeari lotuta. Gero, hortik aurrera, prozesuan zer gertatuko den, nork atarako duen plaza nor geldituko den eta norez, hori ezin dugu aurreikusi. Beraz, espero dena ondo joatea eta epeetan eta era egokian bideratzea prozesua. A nosotras nos gustaría también que cuando se abriera un proceso de diálogo con sindicatos y con los trabajadores, pues que las formaciones que estamos presentes en el ayuntamiento pues también podríamos participar, si no de todas las reuniones, por lo menos de alguna, para hacernos partícipes también. Bozkatzera ingo dugu. Estabilizazio planaren aldeko bozkak. 6. Kontra. Abstentzioak. 3. Gehiengo osoz onartu da. Zalantzarik? Ez. Ez, igual niri pasatu eta komentetea, horre errepetean aldaketatxo batzuk guazala, baina... Sin más, mis números. Vale. Ez, komentatzea gure artean, 23an,